Bueno, naiz gaur egun jarraitzen dugun sistema patriarkal eta matxista batean, eta nahi dute oraindikan horri buelta eman, egia esan definizioa oso ongi dago egina eta onartua dago ja estamentu guztietan, eta da emakume bat emakume izateagatik bakarrik jasotzen alduela indarkeria mota bat. Izan daiteke psikologikoa, fisikoa, emozionala, ekonomikoa, bai? Ere bai, oso gutxi ikusten dena edo aditzen dena, baina oso importantea dena ere bai. Eta, klaro, gertatzen zergatik mantentzen da indarkeria, botere harremanak sortu direlako, gizon eta emakumeen artean, eta botere harreman hori mantentzeko, indarkeria tresna edo baliabide bat bihurtu da eta erabiltzen dutena, maila batean edo bestean. Izendapena konplexua da. Eta ez da gai erraza eta kontu askorekin tratatu beharko genukeen gaia da hau. Eragin handia du aurrengan eta pentsatu beharko dugu zein den gure rola beraiekiko. Azken finean haur bat, ume bat, mundu honetara dator hasteko deskubritzeko nahiakin, esploratzeko nahiakin, mundu honetan egokitzeko nahiakin, eta guri dagokigu beraientzako egokitze prozesu hori erraza bilakatzen. Beraz, gu helduok badugu ardura bat honekiko, eta hasten bagara sailkatzen, esaten zer den osasuntsua, zer den ez osasuntsua, zer den trastorno bat, zer den psikiatrizazio bat beraien jarrerarekiko, gai oso konplexuan sartzen ari gara. Beraz, kontuz aritzeko gaia. Menpekotasuna ezaugarri nagusi bat du, eta hori da kontrola galtzen duzula, zure jarreraren kontrola galtzen duzula, eta ezin duzula erabaki sustantzia horrekin edo jarrera jokabide horrekin egin nahi duzuna. Beste aldetik, faktore anitzekoa dira menpekotasunak. Inoiz ezin dugu esan faktore bat garatzen duela menpekotasun bat, baizik eta faktore asko. Arlo desberdinakoak, faktore psikologikoak, faktore sozialak, faktore familiarrak eta guztiek elkarrekin egiten dute menpekotasun bat garatzea edo ez. Erabiltzen ditugu batzutan, komentatu dugun moduan, oraintxe bertan anglogismo hauek, esango genuke workaholics hau dela lanarekiko obsesioa, eta gizartean dagoen arazo importante bat da, eta bestea da kirolarekin, azkenean obsesioekin jarraitzen dugu, eta mota bakoitzak izendapen bat dauka, eta egoki erabiltzeak zentratu egiten gaitu, ez? Arrazoi nagusia da min psikologikoa. Azkenean puntu horretara ailegatzen den nerabe batek sufritzen ari dena da min psikologiko oso handia, metamina edo metadolor esaten zaio horreri, ez? Eta da min handia eta denbora luzez. Orduan hori da egoera jasanezina bihurtzen duena, metamin hori edo metadolor hori, psikologikoki gehiago ezin, edo sentsazio hori. Sentsazio horrek baditu hiru parte, itxaropen eza, min hori ez dela inoiz joango edo ezin izango dutela min horrekin, eta itxaropena galtzen da. Bestetik ere sama bat bezala ikusten dute euren burua besteentzako, uste dute eurek desagertzen direnean, besteak hobeto egongo direla. Hori beste faktore guzti horiek, gero aipatuko ditugun guzti horiek, psikologikoki horretan dute eragina. Eta bestetik baztertua sentitzearena, aparte sentitzearena, sentsazio hori ere, bakarrik edo laguntza gabe egotearen sentsazioa, beste min psikologiko horren beste faktore bat izango litzateke. Nik esango nuke bi bloke importante daudela, bata da igual ohikoenak edo denbora gehiago
daramatenak gure gizartean, ez edo gure bizitzan, eta dira depresio kontuak, antsiedadeak, fobiak, horrelakoak. Gero, beste batzuk garatu izan dira, eta dira gehiago igual kontsumoarekin edo adikzioekin loturikoak, bai kontsumoak drogekin, orain berriki gainera pantailekin arazo handiak dituztenak, horiek izango lirateke bi bloke handienak, eta horien artean larriena noski eta nik uste gizartean ardura handiena sortzen duena suizidioaren kontua, ez? Hori hala ere egoera estremo bat da eta nerabeen artean oso portzentaia txikiak dauka. Ni jarriko nuke batez ere fokoa depresio eta antsiedadeko modako nahasmenduan eta adikzioetan, bai drogekiko edo bai pantailekiko edo erosketak eta bestelako obsesioak sortzen dituzten nahasmenduekin, ez? Bideo-jokoak gaur egungo joko modu berri bat dira, berri bat da. Jokatzea betidanik izan da gure gizatasunean egon den jarrera bat, jarduera bat, batez ere haurtzaroan, erabezaroan, pixkat errealidadeari egokitzeko bitarteko modu oso apropos gisa, jokatze bera. Gertatzen dena da, orain jokatzeko modu berri batzuk sortu direla, esate batekorako bideo-jokoak eta bideo hitzak joko horri birtualtasuna atxikitzen dio. Eta zentzu honetan izango litzateke modu birtualean jokatzeko bitartekoa, bideo-jokoa. Beraz, bideo-jokoa deskribatzeko garaian, zalantzarik gabe, denborari buruz hitz egin beharra dugu, ez da gauza bera hitz egitea aintzinaroaz, erdiaroaz, aro modernoaz, aro garaikideaz, edo gaur egungo aro berri honi buruz, non digitalizazioak sekulako jartzuna hartzen ari duen. Nire ustez, garai edo aro berri batean aurkitzen gara, hau da aro digitala, oraindik ez dugu izendatu, oraindik gizakiak ez dio aro berri baten aldaketari dagokionez izen propio bat jarri, baina nik uste dut nahiko evidentea dela garai berri baten aurrean kokatzen ari garela, eta duela 1970ko hamarkadan sortu ziren joku hauek geroz eta edapena gehiago dute gaur egun. Ez hori bakarrik, sekulako etekin ekonomikoa sortarazten dute, sekulako industria dute atzetik, jakin badakigu zinemagintzak, baina 8 aldiz etekin gehiago sortarazten dituztela, eta intereso ekonomiko oso handiak, oso indartsuak daudela honen atzetik. Gero ere, jokatzeko estilo edo moduari buruz dagokionez, bideo-jokoek eskaintzen dutena da birtualtasun horretan, zu kokatzen zarela bigarren mailako plano batean bezala, esan edut, ez zara zu zeu protagonista hutsa zure gorputz fisikoarekin, baizik eta bazara horren partaide gorputz virtual batekin. Eta horrek ere aldeak ematen dizkio, esan bezala, aro digitaletik aurreko garai horretatik onutzako salto honetan, virtualidade honetan sekulako garapena eman da, eta nolabaiteko rol joku hauetan garrantzi handia izan dezakeen estilo berri bada. 50 urte inguru dituzte bideo-jokoek, eta erritmo honetara egokitzen ari gara. Bideo-jokoek ere ematen digutena da nola gizartea zelako adaptazio prozesuan kokatzen ari den, eta salto honetan, eta ikusita aurrek, nerabeek, gu geu, helduek eta zaharrek ere ikusita zen nolako harremana duten gai teknologikoekin, aurre ikusi dezakegu epe luzera zen nolako aldaketa emango duen gizarteak, eta zalantzarik gabe honek kokatzen gaitu momentu batean non
argi eta garbi esan dezakegun transizio momentu batean aurkitzen garela, eta transizio garaiek kontraesanak, zalantzak, beldurrak, motivazioak sortarazten dituzte, eta zentzu honetan kokatzen dira bideo-jokoak. Bai, erabiltzen ditugu batzutan komentatu dugun moduan, ez? Oraintxe bertan anglogismo hauek, ez? Esango genuke workaholics hau dela lanarekiko obsesioa, eta gizartean dagoen arazo importante bat da, eta bestea da kirolarekin, ez? Azkenean obsesioekin jarraitzen dugu, eta mota bakoitzak izendapen bat dauka, eta egoki erabiltzeak, zentratu egiten gaitu, ez? Arazoan. Anorexia eta bulimia elikadurarekin erlazioa duten nahasmenduak dira. Anorexia duten pertsonek adibidez, normalean egiten dutena da jateari eusten diote edo jaten duten kantitatea murriztu egiten dute, modu horretan beraien gorputzua edo pisua jeisten da eta beraien gorputz idilikoa lortzen dute. Baita horrekin batera kirol asko egiten dute gorputz idiliko hori lortzeko. Pertsona hauei gertatzen dena da beraien gorputzaren edo gorputz irudia distortzionatuta dutela. Orduan, beraien gorputz idilikoa lortzeko, beraien jarrera eta portaera batzuk aldatzen dituzte, beraien objektiboa edo meta lortu ahal izateko. Bulimiaren kasuan berdina gertatzen da, pertsonek beraien gorputza distortzionatu eta izaten dute, baina kasu honetan, eta hau da anorexiarekin daukan desberdintasuna da, pertsonek ez dute jateari uzten, baizik eta igual normal jaten dute, baina momentu batzutan normala den baino gehiago jaten dute edo kantitate handiagoak jaten dituzte, eta hori egiten dutenean, beraien sentsazioak edo txarrak dira eta beraien gorputzarekin txarto sentitzen dira. Orduan, sentsazio edo emozio horik kentzeko egiten dutena da jarrera purgatiboak erabiltzen dituzte, adibidez atxamarrak ahoan sartu botaka egiketeko edo lasanteak hartu botaka egiteko, eta modu horretan gehiago jan dutena edo hoi baino gehiago jan izan dutena gorputzatik kendu egiten dute eta beraien sentimenduak edo lasaitzen dira eta hobeto sentitzen dira beraien gorputzarekin. Bai, normalean izendapena ongi erabiltzen dugu, baina bai egia da batzuetan exageratu egiten dugula. Erabiltzen dugu oso erraz insomnio hitza adibidez, eta gero loaldiarekin harremanduta dauden beste nahasmendu batzuk aldiz ez ditugu honekin harremantzen. Pertsona hauek ahalegin handiak egiten dituzte beren lorpenak ahalik eta handienak izateko, eta beraz ez dute proiektu bezero erantzukizun berririk baztertzen. Ordu asko ematen dituzte lanean, etxera eramaten dute lana, asteburuetan, oporretan eta gaixorik daudenean ere lan egiten dute, sekulako konpromezua erakutsiz. Zer iruditzen zaizu? Nik uste dut hori ez dela osasuntsua, ez? Azken finean, zuk gauza bat da lana egitea eta gero beste gauza bat da, ateratzen zarenean deskonektatzea eta beste gauza batzuk egitea. Nik adibidez, ezagutu izan dut horrelako pertsonak, eta hori oso desantolatuak dira, gauza guztiak batera egiten ari dira, eta gero berarekin zaudenean bakarrik bere lanaz edo bere gauzetaz hitz egiten dakite. Eta hori nik uste dut ez dela ona, ez? Eta azkenean beraietaz espertzen zara. Bai, eran dizudana workaholikaren nahasmenduaren definizioa zen. Bai. Batzuk errata dute igual konpromeso hori ona bezala, baina ongi... Nik hori uste dut gehiegi dela. Lan egiteko bizitzera edo bizitzeko lan egiten duzu? Ni saiatzen naiz bizitzeko lan egitea. Nik nire orduak sartzen ditut, batzutan gehiago, baina gero ateratzen naizenean, deskonektatzen saiatzen naiz eta nire gauzak edo gehiago gustoko ditudan gauzak saiatzen egiten naiz. Eta batzutan etxera iritsi ondoren etortzen zaizu gura pixka laneko kontuak eta kostan zaizu deskonektatzea? Batzutan bai, orain agian gutxiago, esperientzia gehiago daukadalko, baina batez ere hasieran asko kostatzen zitzaidan deskonektatzea, hori bai. Eta zuk zure bizitzan nabaritu ahal izan duzuela umore aldaketarik egun batean, ora?
bapatean. Bai, agian egun berdinean pixka bat estresatuta egon naiteke eta umorea ez da hoberena. Baina gero agian egunean zehar, ez dakit, gauza honak ikusten ditut edo albiste honak ikusten ditut niregatik eta posten naiz eta umore aldaketa nabaritzen dut, agian energia gehiago daukadala edo horrelako gauzak. Eta zure ustez, kanpoko faktoreek, hala nola klimak edo estresak, eragina izan dezakete zure egoera emozionalean? Bai, noski. Nire kasuan, adibidez, klimak ez. Baina, estresak edo adibidez albiste txarrak izatean nire familian edo lagunetan, bai, eragina izaten du nire umorean, nire eguneroko umorean. Ezagutzen alduzu bere umore aldaketak kudeatzeko laguntza profesionala bilatu duen inor? Egia esan ez, nire kasuan ez dut inori ezagutzen, beste gauza batzutarako bai, badakit jendea profesionalak bilatu dituela laguntza izateko, baina honetarako ez. Aipatzen dugunean, trastorno psikiatrikoak aurrengan, heldu gisa, gu adin handikoak bezala edo hitz egiten du gehiago guri buruz, umeari buruz baino. Hitz egiten du gehiago gizarteari buruz, umeari buruz baino. Gure kokapenari buruz, gure egunerokotasunari buruz, umeari buruz baino. Beraz, nire hausnarketa da non kokatzen ari garen, nire hausnarketa da galdera bat, ez? Benetan mundu, benetan babesten duena, benetan laguntzen duena, benetan ezten duena sortzen ari gara. Horretan ari gara. Kontzeptu honek laguntzen gaitu. Baude batzuk ez, asko daude, eta nik esango dituzke importanteenak direla. Genero indarkeria bakarrik pertsona egoera sozioekonomiko kaskarra dutenen artean gertatzen dela, eta hori ez da horrela, estatistikek argi utzi dute. Beste bat da, kanpotarrak direnak eragiten dutela indarkeria mota hau, eta hori ere ikusia dago ezetz. Egia da, salaketen inguruan ari baldin bagara, hemen Espainian 15% da migratzaile kopurua. Daukaguna ez, jasotzen duguna. Eta egia da, salaketen artean 50% migratzailea direla. Baina hori igual hartu ere kontutan beste gauza batzuk, ez? Zeinek salatzen duenak ere zer rekurso dituen, pertsonalak, familiarrak, beste zenbait kontzeptu ere hartu behar direla edo beste zenbait faktore hartu behar direla kontutan analisi egokia egiteko. Orduan bai egia da, agian kultura batzuetan gehiago emango dela, hemen baino, baina ezin dugula esan hori, ezin dugu erabili hori diskurso baten moduan, ez? Hemen ere gertatzen da, eta jazta. Zer egiten dugun azkenean da justifikatu, ez? Edo hemen gertatzen dena txikiagotu, batez ere hori. Gero, gizonek horrela jokatzen dutela, oso haurtzaro txarra izan dutelako, traumatikoa, edo ez dagoelako ongi, edo ezin duelako bere burua kontrolatu gizona delako, hori ez da egia, eta ere ikerketek esaten digute, hori ez dela horrela. De hecho, haurtzaro oso traumatikoak izan duten pertsonen artean, ohikoena ez da indarkeria berriro errepikatzea. Osea, hori ikusi beharko genuke oso ongi zeintzuk diren datuak. Gero beste aurreiritzi bat da, genero indarkeria jaso duen emakume batek, gero oso egoera psikologiko txarra izan behar duela, eta ezintasun handia izan behar duela. Eta emakume hauek gero oso funtzionalak dira, zen normalean oso diru gutxirekin ateratzen dira, eta orduan diru atera behar dute, seme-alabak bizi behar dute, zelikatu behar ditu, jantzi, eskola, ez dakiz zer, eta oso ongi erantzuten dute bizitzaren aurrean. Hori zertarako da, berriro erroduntasun hori sortzeko, emakume horrengan. Ez da horren besterako izan, funtzionatzen jarraitzen duzu berdin, edo hobeto inkluso. Segurazki hobeto. Eta
indarkeria barrekarrik fisikoa dela, edo irainak oso esplizituak, eta hori ikusi beharko genuke, edo fisikoak, eta ez bai, indarkeria psikologikoa da, emozionala, ekonomikoa, fisikoa, sexuala, giroan ez, oinarritutakoa asko daude, eta hortan zentratzeak bakarrik egiten duena da, beste guztia txikiagotu edo ukatu, eta orduan asko jaisten dira datuak ez, eta azkena izango litzateke, emakumeak indarkeria jaso baldin badu zerbait egin duelako dela, ez? Hori oso diskurtso, espero du gero eta gutxiago entzutea, baina asko entzuten duguna, ez? Hil baldin badu zerbaitengatik izango zen, bai zerbaitengatik, baina igual ez justifikagarria, ez? Aholkuak ematea edo aholkulari rola hartzea ez da batere erraza, eta hori bakoitzari dagokio aztertzea zein den bere orekaren nahia. Beraz, bakoitzak erantzun dezala galdera hau, zein da zure, zer kasetzen zaitu, eta zer betetzen zaitu. Eta zentzu honetan, agian burutik erantzutea baino, aproposagoa izan alda bihotzetik erantzutea, eta agian modu azkarrean erantzuna ematea baino, aproposagoa da denboratxo pixkat hartzea, arnasa hartzea, gure barne orekarako bitarteko aproposena, eta arnasa hartze honetan konektatzea gorputzarekin ez modu intelektualean eta jakitea zer den esaten diguna. Hau da, zer betetzen zaitu, zer nahi duzu eta zure gorputzari entzun. Lugurpen bat egingo nuke ez, esandakoaren inguruan bat izango zen lehenengo blokea ez, baloreak, zertan ari gara gazte hauek ezitzen, eta nola ez, malgutasunean, tolerantzian, arazoi aurre egiteko gaitasunean, hori bai familiaren barnean eta bai eskolan. Beste bat izango zen heziketa emozionala ez, emozioen aurrean identifikatzen, haiekin zer egin, manejatzen. Beste bat izango litzateke ze medio ematen dizkiogun ez, medio egokiak dira, telefonoak, ordenagailuak, dirua, horren inguruan. Eta azkena izango zen, beldurrik ez izatea, gaztek ere arazoak dituzte eta gauzak ez atzeratzea eta profesional batengana jo behar baldin bada, askotan gazteek orain gaur egun eskatzen dute, argi eta garbi esaten dute psikologo batengana joan nahi dutela. Eskaera hori kontuan hartzea eta erantzun bat ematea. Aipatu dudan bezala, pertsona bat etortzen denean mendekotasun batekin oso gaizki dago, bere bizitzako arlo guztiak okertu dira, orokorrean, lana, familia, harreman sozialak, arlo psikologikoa, arlo guztiak daude gaizki. Orduan, hori lantzean, ez dut hitz bakarrik psikologikoki, baizik eta arlo guztietatik landu behar dugu, eta hori berreskuratzea da kontsumoa utzi ondoren, jokabide utzi ondoren berreskuratzea gure bizitzako arloetan normaltasuna, hori da aurrerapena. Lanari dagokionez, gure baloreetan narreta jartzea ez, zer nahi dugun gure bizitzan, non jarri dugun gure autoestimaren oinarria, benetan mereziote duen estatus maila bat edukitzea, horrek dakarren kontrapartidarekin, ez? Hori alde batetik eta bestetik, kontziente izatea, ez? Obsesioaz eta edo adikzioaz ari garenean, nahasmendu bat eta ari garela, eta horrek eragina duela gure bizitzan, modu orokortuan, eta horregatik dela arazo bat, orduan hausnarketa hortik egitea, eta ikustaraztea horrek arazo gehiago ekarriko dituela, antsiedadea, estresa eta bar, eta orduan gure baloreak non jartzen ditugun ikusita, izango dugula bizitza hobea edo zailagoa, ez jarriko diogula gure buruari.
eta kirolaren kontu honekin, lehenik kirolaren balorea egokia izatea, bigarrenik kirola egiten dugunean, jakitea zertan ari garen eta laguntza behar baldin badugu eskatzea, eta hirugarrena, kontuz, zeintzuk diren jartzen dizkiogun helburuak gure buruari horrek ekartzen aldituen frustrazio eta beste ondorio desatseginengatik, ikastea aktibitate hori modu sano batean egitea. Eta horretarako batzutan kanpotik ere esan behar digutela nola egin behar dugun. Ni adibidez bi neska ezagutzen ditut biak anorexia izan dutenak eta jarraitzen izaten dutenak, baina kasu honetan edo momentu honetan oreka bat edo oreka momentu baten daudela esan dezakeguna. Baten kasuan gaixotasuna detektatzea zaila izan zen, beraren arropa aldatu edo janzteko era aldatu zuelako eta arropa handiagoak erabiltzen zituelako, eta modu horretan beraren inguruko pertsonek ezin zuten identifikatu pertsona hori gorputza aldatu egin zela eta arriskuan zegoela, eta baita ere bi pertsonek kirol asko egiten dute, eta normalean momentu honetan ere, naiz eta oreka baten mantendu, kirola egiten dute. Gauza da, ez dutela kirola kirola asko egiten, baizik eta normalean egin dezakegun kirola egiten dute. Batek egin duena da, edo beraren prozesua psikologo partikular batekin eraman du, eta denborarekin bat, eta beraren emozioen erregulazioa lortzuz gaur egun ondo dagoela esan dezakegu, eta gero beste pertsonak ez ditu ingresurik izan, baina bai egon dagoela zentru baten, non egun guztitan joan behar zen gozaltzeko, bazkaltzeko edo afaltzeko. Zentru horretan pertsona gehiagorekin egoten da, psikologoak daude, talde profesional talde handi bat dago, non beraiekin lan egin duen, eta lortu dutena da oreka hori lortzea. Psikologoekin egun guztitan harremanetan egoten zen, eta gero terapia grupaleak egiten zituzten, eta baita ere elikadura zaintzen zuten, eta nutrizionista bat izaten zuten leku horretan, baita ere elikadurarekin erlazioa nahasmendua denez, elikadura ere eta elikadura arloan formatzeko edo formakuntza partekatzeko gaixotasun hau duten pertsonekin. Laburbilduz, esan dugunarekin, nik 3 puntu esango nituzke, jarriko nituzke mahai gainean. Lehenengoa izango litzateke insomnioa edo horrelako kontzeptuekin bakarrik ez dagoela harremanduta, loaldiaren nahasmendua, beste askorekin dagoela, eta etaparen arabera gehiago emango direla batzuk edo besteak, beste aldetik esango nuke, kontutan hartzea, loaldiak ez duela bakarri gure atsedena ziurtatzen, baizik beste batzuk ere bai, autorregulazioa zentzu guztietan. Eta gainera, ze importantea den loaldia ongi egitea, hobeto egoteko zentzu guztietan, bai memoria, kontzientzia, kontzentrazio aldetik, eta gure egunerokotasunean askoz ere hobeto egongo garela, loaldi egokia egiten baldin badugu. Mezurik garrantzitsuena izango litzateke, ulertzen ditugula, ez daudela bakarrik, ez direla, gaztea esaten den bitxo arraro bat, egoera horretan dauden beste gaztetan erabe asko badirela, eta laguntza eska dezaketela, bai hezkuntzan, bai osasun mentala mailan, gara, edo badira profesionalak horietan laguntzeko, eta familian ere, balidatu edo ez sentitu, esan dugun esan, bitxo arraro bat, eta jakin hor gaudela, eta laguntza eskaintzeko, eta funtzionatzen duela,
terapia psikologikoek funtzionatzen dutela. Eta gogorra dela, mingarria dela, askotan luzea, baina badagoela konponbide argia, bidearen amaieran badagoela. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.